bada arazo gabezi bat kultur jardueretara loturiko lanaldiekin, batez ere kasu honetan euskeraz bizi diren sortzaile eta artistekin. Zulo beltz moduko bat badaukagu, administrazio bakoitza bere irizpideak ditu, burokrazia zail xamarra dago, nahiz eta garai digitalean eron, digital hori ere oso komplikatua izatera iristen da. Sarean ibili dan edozeinek ikusi ditu oso adibide makorrak aurki daitezkeela eta ez oso urruti, fakturazioa dala, ogasuna dala. Eta horri buruz egia esan, gauza handirik ere ez da hitzen orain arte, ez? Ez dakit, iritzi publikoan ere ez da gehiegi agendan ez da sartu, ez? Ez, bueno, guk batzutan geure artean txantxaite deu, ez? Jo, guk oso diru gutxi moitze deu. Ze gehiago mugitu bagenu, segurazki gehiago arduratuko zien gure egoeraz. Baino ez, orduan, egia dana da, gure elkartea adibidez sortu zuten 2018-2019 garaian euskal kultura eta euskal esaten detanen eginez euskarazkoa egiten urteak eta urteak ez baizik eta hamarkadak daramatzan jende batek bizitza osoa kasu dago. Bai, horretara emanak autonomoak ziren eta dira, eta pixka bat ikusita ze panorama zeon, eta karo, bai dute ikuspegi bat retrospektiboa, ez? Nondik gatozen, eta ostra, kontuatu zian, gazteak orain inkorporatzen nahi dan jendea, beraien zailtasun beretsuak edo okerrago zebiltzala, ez? Eta bat hori da, ez? Esaten dute hauek, veterano hauek, beraiek hasi zirenean, baino gaur egun askoz betekizun administratibo eta fiskal gehiago betearazten zaizkiola sektoreko jendeari, izan autonomo ala ez, hau da, monetizatu nahi danen norberez sormen edo interpretazio lana, hor, geroz eta papeleo gehiago eta geroz eta izapide gehiago. Eta, bueno, pixka bat, jendeak ulertzeko, orain oso bogakoa dan gai, hau da, nekazarien protestak, guk 3 urte daramatzagu horixe eskatzen, hau da, gure errealidadera egokitutako eskakizun batzuk guk ez dauzaten ez tegula nahi konturik eman, gure lanareta. Esaten duguna da, gure eguneroko errealidadearen neurrikoa. Eta simplifikatzea. Gu ez gehala, eta guk ez dagoela dirurik soberan ez dakit nungo, ez dakit gestoreri pagatzeko, ez? Eta orduan, antzeko zer gauzak ari gara eskatzen. Bada nolabiteko kontzientzia hartu behar bat artiston aldetik, zeinan bai artista izan daitezke, konprometitua, kausa askoren alde, baino ezer bainoren langileak dira, ez? Eta bai jardunaldietan, liburu honetan ere, Koldo Izagirreko aipatzen du, ez? Artistari lotutako adiera asko daudela, eta zenbat min egin dien artista deitzak izan ere, beste bezala langilea dira, komunitatearen alde lan egiten duten persona, langilea direla, ez? Kontzientzia hartze hori falta izan da. Baita falta da oraindik, hori da gure erronketako bat. Gure estatutoetan jasota dago, sujetu kultural izetetik nahi deula pasatu sujetu ekonomiko izatera. Hau da, guri aitortze zaigu, komunidadei zenbat ematen diozun, gure iruditeria kolektiboa eraikitzeko, konpaktatzeko, euskaldungoari trinkotzeko ludikotasunetik, plazeretik, sormenetik, baina gero hori numerota ekartzeakoen, izugarrez, baina zurik gustatu ite zaizu. Hombre, guk esate duguna da, bai ez, baina, bokazioa ez dala zigortu behar, beste gauza batzutan zigortze ez dan bezala. Orduan, guk esate duguna da, artistak ere jan egin behar dula, berak ere bere lanorduak eskaintzen dizkiola, bere jardunari, eta horrek, gaur egun... Eta zenbakiak ez zaizkiola ongi ateatzen. Bestela, gaur egun jende askok behintzat, ez danak, baina askok ulertzen duen bezala artista bizimoa lehendik dirua daukena bakarrik aldu izan artista. Orduan, privilegioak dituna bakarrik al izango da artista. Eta iraun artista gintzan. Behiraz esaten nahi zen, Justu kontrakoa, batzutan esaten du, eske zuek privilegiatu batzu zate eta gaina gehiago eta beti neharrez da. Ez, esaten nahi gana da, beste ozein lanbide bezala, hau ere lanbide badala, bere ordaina merezi duna, eta gaur egun gauden gizarte honetan ordaina dirutan dala. Orduan,
bueno, pues, guk hori aldarrikatzen dugu. Eta egia da, iritzi publikoan maite gaituzten jendeak eta oso gertuko jendeak ere, Bai. Zurire gertauko zitzaizun. Ateatzen gai hau, bueno, beti daude zalantzak bezala. Bueno, guk aldarrikatzen dugu ere langileak gerela, eta guk ez deula negarre egiten, guk aiga aldarrikatzen. Eta gero bada norbait, esan duna, musikariaren egoera tamalkarria dela esatea, gutxi esatea da. Mundu errealean inongo muntari gabeko atal bat osatzen dugu musikariok. Hasi gara pausotxo batzuk ematen, norbanako jakin batzuen ekinen bidez, lanartearekin, baina luzerako da gizarte osoaren lana baita. Ruper Ordorika berriki diskoa aurkitzen ari dela. Ez gu pozik gaude, olako batetik aitortza bezala ulertzeulako, baina batez ere gai hau ez dalako berdina nik esatea edo Ruper Ordorikak esatea. Eta iruditzen zait gai hori geroz eta ahots pertinente eta, ez dakit nola esan, itzaltxu gehiagok aipatzen aidian gai badala, eta, bueno, zenbat eta gehiago atera importanteagoa, ze egia da, egin berdala desromantizatu, egin berdala monetizatu, eta hitz egiten danean kulturindustriaren, geroz da gehiago hitz egiten zaigu ez, kulturindustriak erakunde publikoetatik. Kulturindustriai buruzko txostenetan, kasualidadea gutxien hitz egiten dana da industria horren oinarrizko katebegiaren edo mailaren, hau da, sortzaile, artisten lan baldintzetan, bizi baldintzetaz, horretaz, illa ez da hitz egiten. Hitz egiten da, zein interesatzen hau da, tarteko hori da nahi, ez? Bueno, guk zaten da, hasi berda, hortik.